Ikusten ari naiz, batzuk arazoak dituzuela Classroom bitartez, artxiboak eta bideoak eta holakoak entregatu behar dituzenean, ez dituzela lortzen gauzak igotzen edo, bueno, horren nahi duten izan da, sortu ikasle fiktizio bat, Classroomen apunta, eta erakutsiko zuet zelan egiten da. Vale? Bueno, sartzen zari zure zeuen korreukin, eta berton, hemen, bai, gehiagotan, edo hemen, zen da, erroberiaz bajatzen baduzue, Classroomen sartzen zari. Vale? Printzipioz nire agertzen dut hau, zabaldu botelako sesioa beste bateaz, sartzen naz ikasle horrekin, bai, zeuen kasuan agertuko zuzen, eta ja, agertzen damen ja, zein taldetan dagoen izartuta. Vale? Sartzen naz barruan, eta hemen agertzen da talde honetan daukazuen guztia, bai? Eta bueno, hemengo tarea da entregatu behar duzue. Zer behar duzue? Zabaldu. Vale? Zabaltzen dugunean, hemen goian agertzen dira instrukzioak eta zure lana. Instrukzioetan klikatzen duzue eta ikusiko duzue nik agindu dutena zer dan eta zer dagoen hor, eta bueno, vale? Eta gero, zure lana, hemen, alduzu egin. Ez baduzu entregatu behar esebez, alduzu markar como completada, eta holan abisatzen didazu, egin duzula egin beharrekoa. Imagina, nik agindu dutela, ariketa batzuk, edo bideo pare bat ikustia, eta, bueno, neu jakiteko, zuk hori egin duzula, markatzen duzu. Vale? Agindu badot, sortzea artxibo mota bat, berton, klikatu eta dokumento, aurkezpena edo kalkulu horri bat edo marrazki bat, horren bitartez sortzen duzue Drivean Elizaren Altueraren izenarekin dokumento bat. Edo gehitu alduzue dokumento bat. Bai? Eta dokumento hori alda izan edo zein motako dokumentoa, eta izan leke enlace bat, Google Driveen daukazue dokumento bat, edo artxibo bat daukazuna pendrive baten edo. Vale? Driveen baukazue, izango zen, Drivera jo, eta, ikasle honen Drivean ez dagoen SSBez, honen bitartez nik ezin dut egin. Vale? Horon, eingo duguna izango da, erabili subir artxibo. Vale? Fíjate mazara, hemen, zabaldu da lehen gauza bera. Mi unidad edo subir. Vale? Bueno, engot artxibo bat hartu, eta nik hemen disko gorrean, lehen klasian, Julenek grabatutako bideoa, hemen ez biblioteka, lau DBH, trigonometrian, hauzi, bai? Abrir. Vale? Eta, beste artxibo bat edo, nahi baldin bozu ego, bi edo hiru badira, hasten zari egotzen. Subirremon, eta badoa egotzen. Horren, egota dagoenean, bai? Ja, moztu otzazu, integrar, entregar, vale? Eta esaten dago, hau. Baiet, nahi izan eskelamen ipini komentarioen bat, edo zezuen inguruan, vale? Entregatzen duzu. Hora ikusigu, zelan ikusten duten nik hori orain. Bai? Hemen, batzuk, hasi zarie, hori bidaltzen, bai? Niaz konpartitzen eta bidaltzen zegoen lanak. Bueno, nik hau, Classroom bitartez zabaltzen badot, hemen behian agertzen da ikasleen da, bai? Orduan, noia ikusten tareak, vale? Eta hemen agertzen da, izan altuera lauako bat, batek bete duela. Klikatzen dut hemen, eta hemen agertzen da. Vale? Holan, nahi dut danok bidaltzea niri lan guztia. Bakit batzuk bidali dituzuela ja, edo korreos, o konpartitu duzue bideoak Driven bitartez, baina ikasi behar duzue Classroom erabiltzen lanak entregatzeko. Vale? Venga, saiatu egiten.
oingo denboran zagozita.